Gizakia naiz. Duintasuna dut. Balio absolutoa dut. Ez nazazu aztertu. Larru kolorea, arraza. Hizkuntza. Sexua. Hezkuntza. Erlijioa. Iritzia. Ekonomia. Jaiotza edo beste inolako gorabeheragatik. Baina errealitateak bi aurpegi ditu. Off, on. Gerra zibila, frankismoa, fusilatuak, errepresioa. Eskerrik asko Arantzadi Zientzia Elkartea. Eskerrik asko Gogora Institutua. Argentina, diktadura militarra, pertsonen desagertze sistematikoa, erailketak, baiketak, bortxaketak, heriotzaren hegaldiak. Maiatzaren plazako amak. Palestina, Israel. Bombardaketak, refuxiatuak, eraso terroristak, sufrimendua. Women Wage Peace. Mediterraneoko tragedia. Mediterraneoko hobi komuna. Ia 28.000 hildako. Aita Mari, itxasalbamendu humanitarioa. Gure herria, eta, gal, hilketak, baiketak, zaurituak, tortura, estortzioa. Gesto por la paz, elkarri. Euskadiko bakearen alde egiteagatik. Heriotza zigorra, Txina, Iran, Saudi Arabia, Egipto, Amerikako Estatu Batuak, Afganistan, Myanmar. Amnistia Internacional. Tortura eta heriotza zigorraren aurkako kanpainagatik. Ingurumena, klima aldaketa, ozeanoen kutsadura. Greenpeace. Iran, emakumeen aurkako errepresioa. Masha Amini. Emakume genitalen mutilazioa. 3 milioi neska daude arriskuan urtero. Médicos del mundo. Medicos Mundi. Drogomenpekotasuna, alkoholismoa, jokoarekiko adikzioa, esklabutza. Proiektu Hombre, gizakia helburu. Arrazakeria eta xenofobia. Arabiarrak eta beltza dira gorroto delitu gehienen biktimak. Jatorkin, etorkin magrebiarrei laguntzagatik. Shukran. Gizarte bazterkeria, pobrezia. Etxerik gabeko pertsonak, tratu txarra jasotzen ari diren emakumeak. Caritas. Gizarteratzeko protesa bultzatzagatik. Errusia, demokraziarik ez, askatasunik ez, jasarpena, Ukrainiako inbazioa. Eskerrik asko Alexei Navalny.